Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari dagokionez, Zeneseron eta 34 errepidean Zaldibarren eskuineko bazterbidea itxiko dute eta beraz norantzko bakoitzeko errei bat mantenduko dute gaur gauean eta bihar osteguna goizeko 10:00 6:00 eta BI 31-12 errepidean Ubengana eta Lauki Izartean eskuineko erreia itxita egongo da bihar osteguna goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Horrez gain, BI 32-18 errepidean Muruetagana eta Lekeitio artean erreiak moztuta jarraituko dute semaforoen bidez erregulatutako txandakako igaro bidearekin uztailaren 12 arte ostirala goizeko 8:00 arratsaldeko 6:00 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bi urteko atzerapenarekin bada ere, Mendaiz Askunarrue kulturgunea, Oian Ederren errotzen hasitako euskararen etxea eta Gasteiz antzokia uztartuko dira egitasmo bakarrean, marka berri bat eta komunikazio kanal berriak jarri dituzte martxan. Bestalde, bisitaldi gidatuak eta haurrentzako tailerrak hartuko ditu da. Sanferminetako eraso matxistek ez dutetenik eta azken orduetan 5 gizon atxilotu dituzte. 4 Iruñean eta beste bat Lesakan. Sexu erasoak egin izan egotzi diete Iruñean atxilotuetako 3. Emakumeen salaketen arabera musukatu eta ukituak egin zizkieten beren borondatearen kontra. Lehenengo biak 27 urteko 2 gizonezko dira, biktima berriz 17 urteko emakume bat da eta salaketa jarri ostean erasotzaileak taberna batean identifikatu zituen. Foruzainek polizia etxera eraman zituzten. Beste atxilotua 57 urteko gizonezko bat da eta emakume horiek indarrez musukatzea egotzi diote hari ere. Sumarrek kritikatu du Osakidetzak 14 aste baino lehenagoko abortuak klinika pribatura bideratzea. Ez zaigu koherentea iruditzen osasun itunei buruz hitz egitea eta osasun publikoaren aldeko apostu irmoari buruz hitz egitea eta gero Osakidetzako zerbitzu asko kasu honetan klinika pribatuetara kanporatzen direnean. Kasu honetan klinika pribatuen esku uzten da emakumeen eskubide bat, abortuarena. Groseko etxebizitza sindikatua den Saretxek astearte arratsaldean agerraldia egin du Azora funts putreak erositako jabetzen maizterrak pairatzen ari diren egoera salatu eta negoziaketara dei egiteko. Asegurua ordaintzeari uko egin zioten hainbat bizilagunek duela pare bat hilabete, helburua exigentzia guztiak mahai gainean jarriko dituen negoziazioa martxan jartzea izanik. Saretxek egindako prentsaurrekoan adierazi dutenez, neurri hori legalitatearen limitean dago eta ez dagokie maizterrei aseguru hori ordaintzea. Ekintza hori martxan jarri zutenetik mehatxuak jasan dituztela gaineratu zuten eta auzokideak antolatzen jarraituko dutela eta Azorarekin zein immobiliaria Baskongadarekin negoziatzeko prest daudela aurreratu. Hasi dira Baionako festak. Festa bai, gogoka ere bai! Gora Baiona! Gora Euskal Herria antifascista! Gora Baionako festa euskaldun, herrikoi eta feminista! Gabon guztioi, Eusko Jaurlaritzak eta 3 foru aldundiek kontingentzia plana askatu dute Espainiako estatura Kanarietara zehazki gurasorik gabe heltzen diren adingabe atzerritarrak erkidegoen artean banatzeko orduan. Banaketa proportzionala izatea nahi dute eta hori da defendatu dutenak gaur Tenerifen gaia lantzeko Espainiako gobernuak eta autonomia erkidegoek egin duten konferentzia sektorialean.
eskumen hau aldundien eskumena da, baina gobernuarekin batera marko berdindu batean bateratua joango gara bilera horretara, bileran parte hartuko da telematikoki, eta gure proposamena da ez dela arazo konjuntural bat, baizik eta arazo estruktural baten gainean gaudela. Eta eskatzen duguna da, hemen komunitate autonoma bakoitzak ere eskubideak dituen bezala betebeharrak ere badauzkagu. Zentzu honetan Euskadin momentu honetan 723 okupazio dauzkagu zentzu honetan, hartzen ditugun pertsona horiek 723 dira, eta guk adibide bezala jartzen dugu Rioja 9 pertsona jasota dauzkalako. Orduan, eskatzen duguna da kontingentzia plan bat. Honek merezi duela dagoeneko plan serio bat arazo honi aurre egiteko. Ez gaudelako arazo konjuntural baten aurrean, baizik eta arazoa estrukturala delako. Eta hori izango da hemendik eramango dugun planteamendua. Eusko Jaurlaritzako gizarte gazteria eta erronka demografikoko Nerea Melgosa sailburuak gaur azpimarratu duenez, migrazioaren fenomenoa baita adingabeen fenomenoa ere errealitate estrukturala da eta ez konjunturala, eta beraz adingabeen giza eskubideen urraketak saihesteko lehentasunetako bat izango duen egiturazko kontingentzia plan bat planifikatu eta antolatzeak exijitzen du. Migrazio realitatea estrukturala da, ez konjunturala. Horregaitik, egiturazko kontingentzia plan bat planifikatu eta antolatu beharra dago. Batik bat, adingabeen giza eskubideen urraketak saiheste aldera. 4 elementu izango dituen kontingentzia plan zehatz bat proposatzen dugu. Alde batetik, plangintza bat. Balizko agertoki desberdinen aurreikuspena. Garatutako jarduerak ebaluatzeko aukera emango diguten adierazle batzuk. Eta memoria ekonomiko bat dituena. Erantzunkidetasun falta honen aurrean, urrats esanguratsu batzuk eman beharko litzateke. Borondatezko egoeratik egiturazko egoerara pasatzeko. Gero eta erantzun egokiago eta beharretara egokitzen dena. Planifikazio faltaren ondorioz eta joko arau argirik ez badago, leialtasun egokirik ez dago eta familia erreferenterik gabeko gazte askorekin topatuko gara. Nafarroako gobernuak trafiko eskumena berreskuratzea ahalbidetuko duen lege organikoaren aurreproiektua onartu du Espainiako gobernuak. Osasun gaiei begira, Osakidetzak abortuak klinika pribatuetara bideratzen dituela salatu du Sumar mugimenduak. Osakidetzak 14 aste baino lehenagoko haurdunaldien borondatezko eteteak klinika pribatuetara bideratzen dituela salatu du Sumar mugimenduak. Adierazi dutenez, Osasun Saileko sailburu ordeak sinatutako instrukzio baten bitartez, klinika batera edo bestera deribatzeko irizpidea emakumeen lehentasunaren araberakoa izango dela esaten zaie emaginei. Kliniketara deribatzeko orduan emaginek aholkua eman behar izatea kritikatu du Sumar mugimenduak. Hauek sistema publikoan lan egiten dutela gogoraraziz. Zentzu berean, koherentzia falta leporatu dio Eusko Jaurlaritza berriari. Ez zaigu koherentea iruditzen osasun itunei buruz hitz egitea eta osasun publikoaren aldeko apostu irmoari buruz hitz egitea, eta gero Osakidetzako zerbitzu asko kasu honetan klinika pribatuetara kanporatzen direnean. Kasu honetan klinika pribatuen esku uzten da emakumeen eskubide bat, abortuarena. Gauzak horrela, haurdunaldiaren borondatezko eteteak klinika pribatuetara deribatzeko politika bertan bera uztea aldarrikatu du Sumarrek.
Sail arduradunari eskatzen diogu haurdunaldiaren borondasteko etendura klinika pribatuetara kanpora ateatzeari usteko eta EAEN egiten ari diren haurdunaldiaren borondasteko etenduren ehunekoa ezagutzea eskatzen dugu. Horren inguruko hainbat galdera erregistratu ditu Eusko Legebiltzarrean. Zerbitzu pribatuetara bideratutako abortuen kopurua, edota hauek sistema publikoan ez egitearen arrazoiak ezagutzeko helburuarekin. Espainiako Eliza Katolikoak bere ordezkariek egindako sexu abusuak erreparatzeko plana onartu du. Sexu abusu horiek biktimek auzitara jo ezin dutenean Elizako batzorde batera jo ahalko dute erreparazio eske. Espainiako herri defendatzaileak Eliza Katolikoan gertatutako sexu abusuen inguruko txosten ofizialaren arabera, Hego Euskal Herrian 84 gune katolikotan salatu dituzte sexu abusuak. Pasaden urrir arte Bizkaiko 33 ikastetxe edo gune katolikotan jakinarazi dira abusuak, Nafarroako 27, Gipuzkoako 17 eta Arabako 7. Dena den, ez dago biktimen datu zehatzik. Zenbait kasutan preskribatuta egongo badira ere, Espainiako Eliza Katolikoak onartu du bere ordezkariek egindako sexu abusuak erreparatzeko plana, eta horren arabera, biktimek bide judiziala hartu ezin dutenean, kasua preskribatuta dagoelako edo erasotzailea hilda dagoelako, Elizako batzorde batera jo ahalko dute, eta batzordeak banan-banan aztertuko ditu kasuak, eta gaur-gaurko zehazteke dauden erreparazioa egiteko moduak ezarriko ditu. Y de esta conmoción de las entrañas brota este compromiso decidido de querer acoger, acompañar, reparar. Este compromiso decidido de prevenir, formar y en la medida de lo humanamente posible evitar la sucesión de estos casos de abusos. Pedimos, cómo no, de nuevo, perdón a las víctimas. Espainiako gotzainen biltzarrak aho batez onartu du plana, ezohiko batzarran, baina erabakia ez da loteslea izango. Hau da, batzordeak kalte ordain bat zehaztu dezake, baina Elizbarrutiak badauka ez onartzea. Hala ere, Luis Arguello Espainiako gotzainen biltzarreko presidenteak ziurtatu du horrelako kasuren bat gertatuko balitz, Elizak bere gain hartuko lukeela kalte ordaina ordaintzea. Eta hain zuzen ere, Espainiako gobernuak Espainiako gotzainen biltzarrari eskatu dio biktimen parte hartzea eta loteslea izango den erreparazio sistema negoziatzea. Al gobierno de la nación hay que recordarle que tiene responsabilidad sobre todas las víctimas de abusos que se producen en el territorio del Estado. Una mirada parcial, sesgada, difícilmente desde ahí es posible encontrar acuerdos. Biktimen elkarte bateko bozeramaileak Espainiako Irrati Nazionalean esan du, ez dutela plana onartzen, ez duelako ikuskapen ofizialik. Etxebizitzaren arloan dauden arazoi eta gabeziei aurre egiteko asmoz, Eusko Jaurlaritzak merkatu libreko etxebizitzak erosi nahi ditu, parke publikoan ditu eta ondoren alokairu sozialera bideratzeko. Hala iragarri du gaur goizean Denis Itxaso etxebizitza eta hiri agendako sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan egin dioten elkarrizketan. Denis Itxasok etxebizitza eta hiri agendako sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan etxebizitzaren inguruko arazoia aurre egiteko asmoak aurkeztu ditu. Horretarako gobernuak etxebizitzaren itun soziala biziberrituko duela adierazi du Itxasok. Aurreratu nahi dizut, datorren asteazkenean lehendakaria buru izanik bilduko dugula paktu hori, eta paktu hori biziberritu nahi dugu. Biziberritu nahi dugu batez ere, lehen esaten nuen bezala, etxebizitzaren arazoa ez dalako bakarrik botere publikoen kontu bat, hor eragile asko dago. Eta udalek ere esku hartu behar dute. Eta gastu fiskala eta fiskalidadeak importantzia handia dauka. Eta noski, Jaurlaritzak berak datozen 4 urtetan egingo dituen ekimenak ere azpimarragarriak izango dira. Eusko Jaurlaritzaren asmoa etxebizitza merkatuan sartzea izango da eta horretarako alokairuko 7.000 etxebizitza publiko merkaturatu nahi dutela azpimarratu du sailburuak. Aukera desberdinak egongo dira helburua lortzeko, alde batetik erosketa zuzena egitea eta bestetik saltzen ez diren etxebizitzekin adostasun batera heltzea etxeak erosteko.
etxebizitza hutsik, askotan esaten dira, ez? Zenbat etxebizitza hutsik daude? Momentu honetan kudeagarriak izan daitezkenak 15.000 soilik, eta horietatik zunalde urbanoetan gutxiago dira. Alegia, hutsik esaten direnean hori konponbide bat izan daitekela, hortan gero sartzen zeranean ikusten duzu, ez dela hain erresa, horiek gero merkatuan jartzeko baliagarriak izatea. Itsasoko gogorarazi duenez, hainbat faktorek eragin dute etxebizitzaren arazoan, eta tentsioari aurre egiteko legegintzaldi honetako etxebizitza sailak lan egingo duela adierazi du. Bide beretik hurrengo 4 urteetan alokairu sozialeko 200 etxebizitza berri sortuko dituztela iragarri du Bilboko udalak. Bilboko udal etxebizitzaken zuzendaritza kontseiluak 2024-2027 aldirako etxebizitzaren plan estrategikoa onartu du eta alokairu sozialeko 200 etxebizitza gehiago aurreikusi ditu hurrengo 4 urteetarako. Zehazki, 93 zuzkidura bizitoki berri eraikitzea aurreikusi da eta horiei 120 bizitoki baliabide gehiago gehituko zaizkie. 2027 urterako 4.430 bizitoki baliabide izango ditu Bilboko etxebizitza parke publikoak. 3 lanildo zehaztu ditu Bilboko etxebizitza plan estrategikoak. Lehenengoa da Bilboko udal etxebizitzen egungo ondareari balioa ematea. Bigarrenarekin balio soziala sortzea nahi da etxebizitza parke publikoa handituta. En este capítulo está, como he indicado antes, la construcción de alojamientos dotacionales en suelo público y la incorporación de más recursos habitacionales. Como he dicho, se trata de 93 alojamientos que se construyen en una segunda fase de las hadas en Amézola. 3. lanildoa da etxebizitzaren arloko politikan eta udal zerbitzuan kalitatea lantzea, eta horretarako etxebizitzaren udal behatoki bat sortuko da alokairuko etxebizitzaren prezioari arreta jartzeko. Lanak egiteko hurrengo 4 urteetan 25 milioi euroko inbertsioa egingo da, 12 milioi Bilboko udalak beren beregi horretarako bideratuko ditu, 10 milioi Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak diru laguntza bidez emango dute, eta azkenik gainerakoa udal etxebizitzaken funts propioetatik aterako da. Udane Arbeoz berri dugu Gipuzkoako garraio publikoaren inguruan. Mugi garraio publikoa erabiltzeko sistemaren erabileraren balantzea egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak. 2023an historiako daturik onena erregistratu zuen, mugikortasun diputatuak azaldu du iaz Gipuzkoako garraio publikoetan egin ziren 83 milioi bidaietatik 69 milioi baino gehiago ordaindu zirela txartelarekin. Bada, goranzko joera hori mantentzen ari da 2024ko lehen hilabetetan ere eskura dituzten datuekin jakinarazi dute urtarrietik maiatzera 60.000 txartel jaulki direla aurreko urteko aldi berean baino 17 gehiago eta 34,3 milioi bidaia egin direla 2023ko lehen 5 hilabetetan baino ia milioi bat gehiago. Gogorarazi dute gainera azken hilabetetan 2 eskakizuni erantzun zaiela Pasaiako Txalupa eta Loiuko aireportuko autobusa mugin sartzea. Horrek erabiltzaileentzat suposatu duen aurrezpenarekin eta datozen hilabetei begira lanean ari dira mugi birtuala martxan jartzeko eta mugiren elkarreragingarritasuna handitzeko Bizkaiko hiriarteko autobusetan. 2023 urtean, 83 milioi bidaia egin ziren mugin sartuta dauden garraio publikoetan, eta hauetatik 69 milioi mugitxartelarekin ordaindu ziren aurreko urtean baino 12 milioi gehiago. Izan ere, gaur egun Gipuzkoan egiten diren 10 bidaietatik 8 baino gehiago mugitxartelarekin ordaintzen dira. Mugiren garapenean urratsak ematen jarraituko dugu, gero eta Gipuzkoar gehiagok garraio publikoaren aldeko apustua egin dezaten, garraio publiko jasangarri, eroso, seguru, lehiakor eta irisgarria bermatzen jarraituko dugu Gipuzkoar guztion onurarako. Garraio publikoarekin loturiko berriekin jarraituz, autobus batek Donostia eta Lapurdiko herri nagusiak lotuko ditu egunean 8 aldiz.
Hezkuntzan elak deituta 77 lanpostu finkatzea eta kontsolidazio prozesuak zabaltzea aldarrikatu dute Bilboko Hezkuntza Sailaren egoitzaren aurrean. San Ferminetara egingo dugu salto, gaur aurrak dira protagonista San Ferminen ekuatorean, Irunerren Jano lankidea izan dugu Iruñean. Adi. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora nadamate eta ez dakit noda. San Ferminen erdialdean gaude ja, uztaiak 10, asteazkena da, eta gaur txikientzat eta aurrentzat programa osoa zuzenduta egonen da. Horregatik Medialuna Parkera gerturatu gara, kirol ezberdinak ezagutzera, Sportkitz zonaldea deitzen da hau, eta hipika, xakea, piragua eta saskibaloia bezalako kirolak aurkitu ditzakegu hemen, ala nola kirol egokituak ere, beraz ikus dezagun nola dauden aurrak. Ez egin egan, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora, nadamate eta ez dakit noda. Itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora, nadamate eta ez dakit noda. Agur senideen, agur lagunari, agur Euskal Herri osoagi. Ez egin egan, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Aurrei zuzendutako programarekin loturik talde ezberdinetako dantzari txikiak Gazteluko plazan izan dira dantzan. Gaur txikientzako eta aurrentzako egun osoa zuzenduta egonen da eta horregatik hemen Gaztelu plazan gaude, txikienak dantzan daude, ohiko dantza tradizionalak eginen dituzte, 7 jauzia eta 8koa batik bat txistularien laguntzarekin. Adinetaskoa, gaur etorri gara txikiekin, daudela 4. eta 5. mailan, eta daukagu ere bai ertainako taldea, direla 3. ESO, eta gero dago handien taldea, eta daude adina bat ezberdinak, eta gaur ekarri ditugu txikiak, da talde handia eta etorri gara dantzatzera pixka bat. Noski, eske txikiak beti gustatzen zaie dantzatzea eta bueno, gainera dantzatzea San Ferminetan, da oportunitatea oso handia eta daude beti gustatzen zaie asko dantzatzea. Eta bueno, joaten gara herrita batzuetara eta hori, baina bueno, San Ferminak beti dira San Ferminak, ezin dugu aldatu. Elizaren betzen zutan traka flipatzen, alkarra dakatzen, eta korapilatzen, nola kaskatzen. Gogoratzen, auzoa beratzen, motorrak baino gehiago berotzen, bioka morratzen, ez ginen banatzen, ez altzera gogoratzen. Bat aldatu diren gauzak.
Sanferminetako eraso matxistek ez dutetenik eta azken orduetan 5 gizon atxilotu dituzte 4 Iruñean eta beste bat Lesakan. Mugimendu feministak agerraldi egin zuen atzo Iruñean eta salatu zuen ordura arte intentsitate handiko 3 sexu eraso eta intentsitate txikiagoko beste 6 egon direla aurtengo Sanferminetan. Iruñerriko mugimendu feministak astearte honetan Iruñean adierazi duenez, intentsitate handiko 3 sexu eraso izan dira 2024ko Sanferminetan. Ilaren 6an hasi zirenak eta beste 6 emakumek intentsitate txikiko erasoak salatu dituzte. Uztailaren 7an Gazteluko plaza leporaino bete zuen Iruñeko mugimendu feministak, goizaldean gertatutako sexu eraso larri bat salatzeko. Herri Sanferminak kolektiboak O plazan duen festagunean egin dute agerraldia Iratxe Alvarezek eta Paula Garziak, mugimendu feministako bestain bat kiderekin batera. Eta azkenengo datuak ezagutu aurretik, Sanferminak hasi zirenetik, 3 emakumek pairatu dituzte intentsitate altuko erasoa. Eta hauetaz gain, beste 6 intentsitate baxuko eraso salatu dituzte ere. Uztailaren 7an jendetza bildu ginen Gaztelu plazan. Momentu horretan ezagutzen genuen eraso sexuala salatzeko. Atzo jakin berri genuen, 6tik 7irako gauean, eraso horretaz gain, beste 2 eraso eman zirela. Berriz ere gure elkartasun eta babes osoa erasotuak izan diren emakumeekin. Feministek azpimarratu dute Sanferminetan eta beste edozein festatan erasotzaileak direla soberan dauden bakarrak. Bestalde, hedabide batzuek indarkeria matxistari ematen dioten trataera kritikatu du Alvarezek. Eta gogorarazi die sexu erasoen kontrako borroka gizarte osoaren ardura dela, baita komunikabidena ere. Udaltzaingoak bere aldetik ez du xehetasun gehiegirik eman, baina gaineratu du 6 gizon atxilotu dituela foruzaingoarekin elkarlanean, zenbait emakumeri ukituak egitea leporatuta. Sexu eraso gehienak Iruñeko Aldezarrean egin dituzte. Gaur hasi dira Baionako bestak, olinpiar jokoengatik aurreratu zituen Baionako udalak bereziki segurtasunerako nahi zuen polizia kopurua izateko. Hasi da uda sasoia eta kaleratera da Hamaika telebista, udako planez eta inflazioaz galdetu diegu gaztei. Kostata baina azkenean heldu da uda Euskal Herrira eta hori aprobetxatuta kalera irten gara ia bilbotarrek ze plan daukaten jakiteko. Lan egitea. Bueno, ni printzipioz lanean ibiliko naizu da osoan, baina egia da izango dudala hor aste bat libre joango naizela herrira nire familiarekin. Lanean nabileta eta, bueno, libre daukadazan egunak jaietan eta, bueno, bidaitxoren bat edo egiteko. Orain, oposaketak prestatzen ari naiz, orduan ikasten egongo naiz eta entrenatzen. Eta joango naiz festival batera, bombastik, baina badago. Ez dute ezer gehiago egingo. Ni nire herrira joango naz, uda ostoan, eta denbora bat egongo naz Madrilen bebai, eta gero Bilbora berriro etortzera astena guztira. Lan egitxia. Lanean egongo naz uda osue. Así que, bueno, plan askorik ez, baino aste nagusietara joatia, hori bada plana. Ni oraindik ez nauz lan egiten beraz, dana hori ez dut sentitzen, baina egia esan, nik entzuten dut handik inflazioa asko igo egin duela eta adibidez olioa erosteko eta hori
izugarrizko presioa daukata hori. Ezke ni bizi naiz nire gurasoekin orduan ez dakit asko, baina adibidez autobusena guretzat orain dago, ez dago garestia, orduan ondo dago epiteliak egiteko eta hori, ez dut igarri askundea. Nabaritzen da, gero eta gehiago, baina, egiten da aldoguna. Bai, batez ere, igual gasolina eta holan, segu herrira juten gara kotxez, beraz, gasolina asko, presioak asko igo direnez, bertan igertzen ditugu presioen gorakadak eta inflazioa, eta gero, imaginatzen dut hotelak eta alakoak beba igoko direla, baina egia da ez dakidala fijo. Gero aparte ni bizi naizenez nire gurasoekin, igual, epe laburreko gauzak ez ditut igerri, adibidez, erosketak eta lakoak, baina egia da, bai hitz egin dutela presioak gorak egin dutela. Bai, apur bat aiz. Guretzat hipoteka ez, ze tipo fijoa dekogu, baina igual janaria bai, gasolina bai, argia, ura, dena notatzen da. Bai, igerri dut batez ere tabernetan eta zer edo zer hartzera joaten naizenean, presioak asko igo direla. Kalimotxoetan, kafeetan. Espainiako Lan Ministerioa patronalarekin eta sindikatuekin elkartu da berriro lanaldi murrizketa negoziatzeko. Que llevamos en la mesa de diálogo social abordando la reducción de la jornada laboral sin merma salarial desde enero de este año. El Ministerio de Trabajo hoy vuelve a esa mesa y vuelve a intentarlo todo. Vamos a hacer una nueva propuesta a la patronal, intenta avanzar en una mesa en la que estamos convencidos y convencidas que hay posibilidad de acuerdo. Lo que queremos ver es si realmente la patronal sigue en huelga de brazos caídos o la patronal tiene algún ánimo de negociar en esa mesa. No sé si os dais cuenta que esa decisión, haciendo un cálculo rápido, lo digo para que equivale a regalar casi por decreto 12 días de vacaciones pagadas. Beharginen aldarriei dagokionez kaleratzen aurka manifestatu ziren atzo Zementos Rezolako langileak. Udane, konta iguzu gehiago. Greba mugagabean jarraitzen dute Zementos Rezolako langilek izan ere enpresan enplegu erregulazio espedientea aplikatu nahi dute 56 langile kaleratzea ekarriko duena. Badirudi mobilizazioak eragina izeten ari direla enpresa batzordearekin izandako azken bileran kaleratzeri gabeko proposamena aurkezteko konpromisoa hartu baitu enpresak. Hala ere, negoziazioek benetan aurrera egiten dutela ikusi artean, mobilizazioekin eta grebarekin jarraituko dutela esan dute. Gaur lehenik eta behin Añorgan egin dute manifestazioa eta jarraian Heidelberg Materials enpresaren Arrigorriagako lantegira hurbildu dira bertako kidekin batera mobilizatzeko asmoz. Bihar berriz kotxe karabana edota elkarretaratzeak egingo dituzte eta egun horretan ostegunean izango dute hurrengo bilera enpresarekin. Langileek eta komiteak eskatzen duguna da ere hau bertan bera utzi dezatela eta denbora badegu Europatik datoztin legedik betetzeko, ze 2030 urtera arte dakau epia enpresa jartzeko lege horren arabera. Orduan eskatzen duguna da ere hau bertan bera utzi dezatela eta lasai eseri eta komiteakin adostutako deskarbonizazio prozesu bat izan dadila.
Ingurumen gaietan 50.000 herri alegazio aurkeztu dituzte sindikatu eta elkarte karaban egin asmo duten makroproiektu energetikoen aurka lurraldearentzat mehatxu direla iritzita. Besteak beste eskatzen dute makroproiektu energetikoa geldiaraztea biodibertsitatea arriskuan jartzen baitu. Araban instalatu nahi diren energia berriztagarriak sortzeko proiektuen aurkako 15.000 alegazioa aurkeztu dituzte lurraldeko 16 eragilek. Solariaren proiektuen kontra Gorbeialdea defendatu, Amurrioko udalak eta Gasteizko kontzejuetako elkarteak aurkeztutakoei gehituko dira hauek. Aiaraldeko mendiak bizirik, Zuia bidean edota bionekazaritza bezalako taldeek egindako alegazioak dira. Interes pribatuen mesedetan garatutako proiektuen aurka. Azken asteotan 11 makroproiektu fotovoltaiko eta eoliko aurkeztu dira Araban. Transizio energetikoa deiturikoa erabiliz aitzaki bezala korporazio handiek gure lurraldearen kontu negozio egin dezaten. Horien guztien aurkako alegazioak aurkeztuko ditugu. Salatu dutenez, Arabako lurraldea mehatxupean dago, inongo antolakuntzarik eta zeintzurik gabe garatutako proiektuengatik. Biodibertsitatearen txuntxiketa geldiezina azkartzen ari da. Bai eta laborantza lurren, baso lurren eta larreen galera ere. Landa bizitzaren aldeko apustua egin duten eta landa garapen iraunkorreko proiektuak aurrera ateratzen ari diren pertsonak lurraldetik kanporatuak izateko arriskuan dira. Hauek guztiek berehala gelditzea aldarrikatu dute. Makroproiektu guzti hauek gelditzea exigitzen dugu. Bai azken asteetan aurkeztu direnak nola tramitazioan aurrera doazenak. Asazetako eta Labrasako zentral eolikoak kasu. Exigitzen dugu enpresa handiei mugak jartzea. Eusko Jaurlaritzaren eta Arabako Foru Aldundiaren inplikazioa ere eskatu dute. Eusko Jaurlaritzan eta Arabako Foru Aldundian agintzen duten ordezkari politikoak herritarren interesak defendatu beharrean makroenpresa energetikoen alde egiten dute. Horiei bidea erraztuz eta Arabaren sakeoa onartuz. Araba arriskuan jartzen ari duten proiektuen kontrako manifestazioa deitu dute, urriaren 26an Gasteizen. Arabatik Gipuzkoara programa berri bat abiarazi du Gipuzkoako jasangarritasun departamentuak Udane Arbeo. Gipuzkoako jasangarritasun departamentuak programa bat abiarazi du enpresak deskarbonizatzeko eta emisioak murrizteko gaur Naturkliman aurkeztu berri dute trantsizio ekologikoaren zuzendaritzak abiaraziteko. Programa berriak 6 ekintza ardatz eta 500.000 euroko aurrekontua ditu esleituta ekitaldi honetarako eta helburutza dute 2030erako isurketak 155 murriztea 2005 urtearekin alderatuta. Gaur egun 2005 urtearekin alderatuta 136 jaitsi dituzte. Deskarbonizazio plan sektorialak enpresentzako autodiagnostiko tresna bat eta laguntza zerbitzu pertsonalizatua dira programa berriaren barruan abian jarriko diren ekimenetako batzuk, bai eta enpresa deskarbonizazio prozesuan finantza laguntza emateko diru laguntzen lerro bat ere. Gipuzkoako jasangarritasun departamentuak enpresak deskarbonizatzeko eta emisioak murrizteko programa bat aurkeztu du. Enpresen lehiakortasuna mantenduz beti ere. Deskarbonizazioa, aukera, aberastasuna eta kalitatezko enpleguan bihurtzeko bide orria da. Deskarbonizazioan aurre hartzen duten enpresak aukera gehiago, abantaila gehiago eta etorkizun hobeagoa izango dute. Helburutza dute 2030erako isurketak 155 murriztea 2005 urtearekin alderatuta. Jose Ignacio Asensiok esan du Gipuzkoa bide honean doala. Guk egin dugun ibilbidea zer esan nahi du? 136 jetxi dugula, gure emisioak eta gure helburua da 2030ean 155era iristea. Dena den 2055erako neutraltasun energetikoa eta ekologikoa lortu nahi du Gipuzkoak, isurketak 190 murriztera heldu nahirik. Horretarako baliagarri izango dituzte zenbait tresna. Eta horrek zer egin behar dugu. Energia berriztagarriak erabili, efizientzia energetika lortu, ekonomia zirkularreko irizpideak bideratu, eta noski horretarako bai diru laguntzak eta bai fiskalitatea erabiliko dugu ibilbidea laguntzeko.
Trantsizio ekologikoaren zuzendaritzak deskarbonizazioa gutxitzeko abiarezitako programa berriek 6 ekintza ardatz ditu. Deskarbonizazio plan sektorialak, enpresentzako autodiagnostiko tresna bat eta laguntza zerbitzu pertsonalizatua dira programa berriaren barruan abian jarriko diren ekimenetako batzuk. Baita enpresei deskarbonizazio prozesuan finantza laguntza emateko diru laguntzen lehorro bat ere. Finean Aldundiaren esanetan karbono aztarna murrizteko neurri zehatzak hartzen dituzten enpresek lehiatzeko abantaila argia izango dute. Frantzian egin berri diren hauteskundeen bigarren itzuliaren ostean lehen ministro izateko hautagaitzak proposatzen hasi dira alderdiak. Je suis donc prêt dans les mêmes conditions. Je suis prêt à assumer cette fonction. Mais j'ajoute un codicile, ce sera dans le dialogue avec nos partenaires. Institutions démocratiques dans lesquelles se sont fait cette dissolution. Hilabeteetako gorabehera gaindituta eta 2 urteko atzerapenarekin bada ere, datorren asteko ostegunean irekiko ditu ateak Gasteizko Izaskun Arrue Kulturguneak. Uztailaren 18an mustuko da Gasteizko Izaskun Arrue Kulturgunea. Euskararen etxea izango da Lazarraga Kultur Elkartearen gidaritzapean. Urtebete baino gehiagoko atzerapena eta kudeaketaren inguruko gatazkak atzean utzita, Gasteiz Antzokiak ateak irekiko ditu. Euskal kultura biziarazi nahi dugu, esperimentatu, balioetsi, landu, sortu eta erakutsi. Euskaraz jakin edo jakin, Izaskun Arrue Kulturgunean guztiek izango dute tokia, izan ere guk nahi duguna da euskal kultura pastekatzea gasteiztar guztiekin. Bisita gidatuak egingo ditu lehenengo egunetan. Aktibitatea uztailaren 22an abiatuko da. Euskal sorkuntza kulturalarekin lotutako 3 laguntza deialdien irekierarekin. 3 sortzailei zuzenduta egongo dira eta bat taulara izango da, formatu txikiko antzerki obrak aurkezteko lehiaketa. Bigarrena izango da muina, edozein sortzaileri zuzenduta eta bere proposamena kulturgunean egiteko aurkeztu ditzake. Eta 3. deialdia izango da egin leku. Kasu honetan, musikari hasiberrientzat zuzendutako deialdia izango da. Eta Gasteizko Andra Mari Zuriaren jaiekin bat eginez, familientzako ekimena egingo dute abuztuaren 6an. Etxean ditugun elementu, botatzeko dauden elementuekin eta jolasteko eta birziklatzeko jarduera bat, Prospero Teatroren eskutik. Izaskun Arrue Kulturgunearen lehenengo ekimenak izango dira hauek. Aurrera begira, kontzertuak, antzerkiak, tailerrak edota erakusketak hartuko ditu Gasteizko Euskararen etxeak. Bilboragoaz, aste honetan izango da BBK Live Festivala hirian, Xabi Alo, konta iguzu. Ostegunetik larun batera milaka festasale batuko dira Bilboko Kobetamendin, dagoeneko hasi dituzte prestaketa lanak, izan ere Bilbao BBK Live jaialdiaren 17. edizioa izango da aurten, eta horren arira Lab sindikatuak horrelako makro jaialdietan eskutatzen diren lan egoera baldintzak eta prekarietatea salatu nahi izan ditu sare sozialetan argitaratutako bideo batean.
Urrengo asteburuan egingo da Bilbao BBK Live jaialdia eta horren arira Lab sindikatuak bideoa argitaratu. Bideoarekin salatu nahi izan dute kultur eta hiri eredu suntsitzaileak sustatzen dutela eta horrekin batera beste hainbat kontu. Espazioen privatizazioa, elitizazioa, turistizazioa, monoeskaintza musikala. Neurri gabeko diru kopuruak eta kontrolik gabeko baliabide publikoak enpresen eta inbertsio funtzen zerbitzura jartzen direla azpimarratu du sindikatuak eta honako hau nabarmendu nahi izan du. Aurtengo eta edizio guztietako kartelaren burua betikoa da, prekarietatea. Izan ere ekitaldi horien atzean 100 pertsona lan baldintza eskasetan eta irregulartasunez betetako kontratuekin ezkutatzen dira Labek bideoan salatu duenez. Los focos de colores esconden un lado oscuro que ni el ayuntamiento ni las administraciones públicas controlan. Horrelako ekitaldietan kontratua izatea beharrezkoa dela nabarmendu dute eta deia bertan izango diren langileei behargin bezala dituzten eskubideak defendatzeko. Musikalorrean segiz 60 gazte musikal zalek hartu dute parte Gazterrok udalekuen 16. edizioan. Pantaiaren bestaldean dugu Alain Rekondo zinema aditua ikusentzunezko berriekin. Kaixo, Alain? Kaixo, gaurko saioan komendatuko ditugu, Donostian dauzkagun bi aukera desberdinetaz zineataz disfrutatzeko egitura pixkat desberdin batean. Lehenengo izango zen, azkeneko urtetan jada antolatu egindan zine aire libre zikloa, Donostiko Udaletxea eta Kristianenea asoziazioak batera eramaten duten ekintza eta ematen digun aukera Donostiko 4 parke desberdinetan zinetaz disfrutatzeko aukera desberdin hori. Bi emanaldi jada pasadia, baina handik bideatzen dira ikusteko. Eta atorren uztailak 12 honetan, adibidez, urrengoa izango da. Kasu honetan, A Walk in the Woods filma izango zen, izenburu berdineko liburuaren adaptazioa 2015an Robert Redfordek eraman zuen aurrera. Bere garaien Paul Newmanekin eraman zuen aurrera, baina hauek hil egin zen, eta Nick Nolte lagunarekin eraman zuen adaptazio hau. Kontatzen digun istorio bat, bi lagun minak dianak, estatu batutako mendi bat, gailur bat konkistatu nahi dutena, eta beraien azkeneko abentura bezala, ez? Esan bezala, kasu honetan, harria partea altzan dagona izango da emanaldia, gaueko 10 eta sarrera doain da. Hurrengo emanaldia uztailak 19an izango da, kasu honetan Salvador Allende parkean bide-bietan dagona, eta kasu honetan Fermin Muruza zuzendutako azkeneko dokumentala izango da ikusgai, izango dela Bidasoa 2018-2022 filma. Haurek kontatzen digu nola Frantziko gobernuak Bidasoako frontera itxi egin zuen 2018an eta horrek ekarri zituen gatazka ugariak. Horien artean 10 hildakoak eta aldi berean sortu ziren pare bat asoziazioen sormen hori eta nola lagundu zuten migrazioek prozesu hortan eta gobernuak aurrera eramandako neurri horrei nola egin zitzaien aurka.
dokumental oso interesgarria, eta esan bezala uztailak 19an gaueko 10 artitan, berriro sarrera doa indala, Donostiko Salvador Allende Parkean ikusai egongo dana, aukera oso interesgarria. Eta beste ekitaldia izango zen Tabakarerak antolatzen du udarako zine zikloa. Emanaldi asko dira, 7 talitan izatea Tabakalera zentzuan, kasu honetan 4 euroko sarrera dela, eta zitugu denak errepasatuko, baina bai jarriko dugu atentzioa ziklo batean, Frantziko zuzendari emakumea den Céline Sciamma eta bere azkeneko 3 filmak egongo dira lekusgai. Iruditzen zuzendari oso interesgarria eta 3 film oso interesgarriak beti ere problema edo arazo sozial desberdinak edukitzen dituenak eta kontatzen diguna sensibilitate oso berezi batekin arazo horiek edo gertakizun horiek. Lehenengo izango zen uztailak 13 honetan, esan bezala 7 erditan, Tomboy deituriko filman, nun protagonista neska txiki bat da, bere hilea mozten duna eta mutil bataz pasatzen duna bere burua. Kasu honetan, genero identitateari buruzko historia bat kontatzen digu eta film oso interesgarria. Hortik 7 urteta, uztailak 20an edukiko ditu Girlhood filma ikusiko dugu. Kasu honetan, neska gazte batzuk, suburbio baten nola eramaten duten aurrera bere bizitza. Eta azkenekoa uztailak 27an, berriro ere Tabakareran 7 erditan, Retrato de una mujer en llamas bezala itzulitako filma, orain dela gutxi, orain dela 2023ko filma, sari ugari irabazi zituen filma, adibidez Cannes-en Gidoio Benaren saria irabazizuna, eta iruditzen oso film interesgarria. Agian, fama handia ez duena irabazi publiko gehiengo batean, baina aukera hori daukagu rebisatzeko. Kontatzen digu Frantzian kasu honetan 1760ko urtean gertatutako istorio bat. Nun erretraista emakume bat lan bat jasotzen du, dala ezkongai dagoen beste emakume batei erretratu bat pintatzea, ez? Eta beraien artean sortzen den relazio romantiko eta relazio pertsona hori kontatzen diguna. Orain dela 300 urte, 250 urte, horrelako relazio bat ia ezinezkoa zana, eta bi emakume hauek nola aurpegiratzen duten egoera sozial oso zail hori, ez? Eta esan bezala, berriro ere, azkeneko 3 film hauetan bezala, oso trama pertsonalak, arazo sozial bat kontatzen ditunak, baina beti ere enfokatu duta pertsonaio soziatzen batuten eta oso ondo erretratatuta daudenak, ez? Esan bezala, Tabakareran 3 aukera horiek daude, baina gehiago ere bai, beraien gunean ikustekoak eta udaran ere zineaz disfrutatzeko aukera oso desberdinak. Baina, ur. Euskal Abenturako monitore batekin biltzeko aukera izan du Hamaika telebistak adi espedizioaren inguruan dionari. Euskal Abentura da espedizio nomada bat, Euskal Herria osoa zeharkatzen duela, 127 gazte eta 30 begiralerekin, eta Euskaratikan eta Euskaraz bizi den proiektu bat. Esandakoa, 16-17 bitarteko 127 gazte aurtengo urtean behintzat, eta 30 bat pertsona kamiseta urdinakin, bai osasun lantaldekoa, komunikazio lantaldekoa, koordinazioa, xerpak eta abar. Helburu nagusia bada gazteen artean euskerazko sare bat sortzea, ez? Azken batean halako espedizio eta bibentzia batean markatuta uste zaitulako, oroitzen duzulako, hemengo harremanak luzerako dijoaz, eta harreman horiek euskeratik diren momentutikan, harreman horiek ere etorkizunean euskeraz garatzea da helburua, eta hartara Euskal Herri guztiko gaztiak egonda, sare hori Euskal Herri mailan zabaltzea, horixe da helburua. Astebete daramagu, pixkanaka ez ezaguna ziren ez, lehenengo gunean atarratzen, eta azkeneko gunetako ezagutza jolasekin eta talde dinamikekin badoa, taldea kohesionatzen eta San Ferminak lehenengo etapa horren kulminazio bat ere bada, ez? Erromerian elkarrekin batera, ez ja norbanako edo kuadrilla txikietan, baizik eta bloke edo kolektibo bat bezala parte hartzea, bada gazten
edo talde kohesioa lantzeko asebetetzeko momentu polit bat. Hombre, tartean, nafarrak baditugu gaztien artean, jaiak badira, nafarrak izan gabe ere San Ferminek badute deialdia, ez? Eta orduan, espedizioan bertan ere honea etortzea, festaz disfrutatzea, Nafarro oinezekoek gainera egin diguten harrera beroarekin, Nafarroko gobernuak, Euskara Bideanek eta Iruñako udaletxeak egun digun harrera. Bada jaian erabat involukratzea eta espedizioan egonda ere jaia erromeriaz, disfrutatzea azkenean gaztea dira. Jaietara bertaratzea beti da pozgarria. Kiroletan asteburuan ospatuko den 1.000 ultratraiaren antolatzaiekin bildu da Udane Arbeo lankidea. Uztailaren 12tik 14ra egingo da 1.000 ultratrail lasterketa Beasainen hasi eta amaituta. Batzuek helburutzat izango dute garaipena, beste batzuek aldiz helmugara heltzea. Mikel Valdivieso lasterketako zuzendariarekin izan gara. Ni lasterketa hauetako partaia esaten nintzen, Mont Blancen parte hartzen nuen, bi aldez parte hartu nuen, hirugarrengon parte hartu barren belauneko lesio bat eukin nuen. Eta horren ondorioz, denbora pilo bat geldirik egon barra izan nuen eta buri bueltaka, ez? Hartan harrori genuken barraino sartuta, olako lasterketen harrori, eta komentatzen nuen, ez? Zergatik ez Euskal Herrian, ez? Mont Blanc, Ultratrail Mont Blanc bezalako lasterketa bat Euskal Herrian ingrediente guztiak genituen. Afizio bat daukagu, mendia daukagu, dana daukagu, ez? Valdivieso jenderekin biltzen hasi zen. Lehenengo edizioa abiatzeko 3 urte behar izan zituzten, hala hasi ziren eta orain arte. Aurten 13. edizioa dute, baina horretarako voluntarioak ezinbesteko dituzte. Aurten ere, 1.800 bat voluntari inguru ditugu, ez, proiektu horren atzetik. Gure altxor nagusia da, ni beti esan dut, beraie gabe ez geha inor, beraien lanagabe hau izinezko izango litzateke, eta urtetik urtera, maila hori mantenduz eta oso gustora. Parte hartzaileen kopuruari dagokionez zifra altuetan mantentzen dira. Aurten guztira 16 herrialde ezberdinetako 1.313 korrikalarik eman dute izena. Jebian, uste dut, badaudela hor izen asko, gerra asko emango dutena eta oso politia gongo da lasterketa, ez? Daude Euskal Herriko gehien bat asko oso onak, eta gero atzerritikan ere baditugu biru fitxaken uste dut lan emango dutela, ez, bertakoi, Ni bete esan den lasterketa birazteko bertako izan bardezu, baina, egia da kanpotarrak ere maila ematen dutela eta oso ondo. Eta maratoian ere, izenik ez dut esango, baina badaude hor 6-8 10, korrika asko ingo dutenak. 426 partaide 1.000 ultratrail proban hariko dira. 537 lagun Goierriko bi handiak trail proban, eta 350 Marimurumendi maratoian. Ni bete esan dut, olako lasterketa batera irtera iristea da sari bat. Horrekin kontentu handaiken mundu guztia, ikusita exigentzi maila daukaten entrenamenduak, zenbat ordu, danean, bai fisikoa, bai etxean, konziliazioak, zenbat arazo, zenbat gauza, irteran egotea da sari bat. Eta gero behin hor daudela, bakoitzek bere lasterketa egin dezala, disfrutatu dezala ahalik eta gehien, eta helmuga da, ez? Helmuga da hori beraiek duten zea hori, ez? Egia esan, olako lasterketetan erretiratu tasa altu izaten da, karrera oso exigenta da. Baina, ni uste urtetik urtera hori ere mejoratzen ari dela, eta jendea ilusio hori bardu, ez? Helmuga eratzen horren ilusio hori, ez? Ultratrailekoek 171 kilometro izango dituzte aurretik, Goierriko bi handiakekoek 90 kilometro, eta Marimurumendi maratoia egitera doazenek 52. Horren beste kilometrok emango dute anekdotaren baterako, ez da, Valdivieso? Anekdota urtero 50.000 egoten dira, baina, ezkontza eskaeratatik, helmugaratzekotan, guretzako gizton jaleoa dala, uste dute, jarri musika eta guretzako da gizton foioia, ez? Anekdota asko daude, normalean parre egitekoak eta politiak, baina bestelakoak ere izaten dira eta horiekin kontu zibili hor, bai? Amaierara heldu gara, informazio gehiagorako sartu amaika.eusen bihar arte eta ongi izan.